Grabatzen ari garen unean arratsaldeko 5:10 diren honetan, gaur hasiko den Bilboko aste nagusia torneoaren nondik norakoak eta pronostikoak emango ditugu. Torneo klasiko bat izango da, bi enpresek finalerdi bana jokatuko dute bi egunetan, gaurko kasuan baikoko bi bikotek jokatuko dute eta biharko kasuan aspeko bi bikotek, eta horren ostean, hilaren 27an, hau da igandean, izango litzateke torneoaren finala. Esan bezala 4 bikotek parte hartuko dute torneo honetan, kasu honetan baikoren adarrean Urrutiko Etxea eta Imaz eta Peña eta Maria Ezkurrena arituko dira nor baino nor gehiago, izatez Larrazabaltzen jokatzekoa, baina Amurrio harrak nonbait arazotxoren bat edo badu eta horren ondorioz ezin izango du Bilbon jokatu eta bere ordez Jon Ander Peña arituko da. Bi bikote hauen analisia egingo dugu, lehenik eta behin. Urrutiko Etxea Imaz, Mikel Urrutiko Etxeak lehenengo txapelketa, lehenengo torneoa izango du. Uda honetan San Ferminetako lauterdikoaren ostean, azkenean enpresak Larrazabalen alde egin du apustua uda honetan, eta Urrutiko Etxea partida osagarriak eta estelar batzuk eta jokatzen ari da, baina torneoetatik nahiko kanpo, eta benetan Bizkaia torneo hau, aste nagusia torneo hau, aukera paregabea dauka Zaratamoko pilotariak enpresari erakusteko oraindikan ere jokatzeko dagoela. Atzean Imaz izango du, lehengoan Zarautzen partida oso ona egitetik handatorren Imaz, oso fresko dagoena, eta egia esan bikote honi ez diot, naiz eta Imaz ongi egon, ez diot aukera handirikan ikusten finalera sailkatzeko, kasu honetan Peña eta Maria Ezkurrena oso favorito ikusten ditut, alde batetik Jon Ander Peña sekulako unean dagoelako, azkeneko ez dakit 6-7 norgehiagokak irabazi egin ditut, artean Gasteizko torneoa bera, eta oso une honean dago Jon Ander Peña, eta Jon Maria Ezkurrenaren inguruan zer esan, uda honetan gehien jotzen ari den pilotaria da, jotzaien abera ari da izaten, pilota oso atzean jartzen du, eta Bizkaia pilotalekua bezalako frontoi batean nik uste are gehiago ez daukala atzeratzeko aukera eta bere gustura jokatzeko aukera, eta noski horri gero Peñak aurrean dituen abaguneak gehitzen baldin badizkiozu, oso bikote lehiakorra da, eta Urrutiko Etxeak eta Imazek ia ezinezkoa dute nik uste norgehiagoka hau irabaztea, ere esan bezala. Pilota borobila da, baina lehen finalistak Peña eta Maria Ezkurrena ikusten ditut. Gero, bigarren finalerdian ere aldaketatxo bat egonda, izan ere teorian Elordi zen, Ezkurdiaren lekuan jokatzekoa, baina Ezkurdiak eta Zabaletak Altuna hirugarrena eta Rezustaren aurka jokatuko dute. Alde batetik Ezkurdia eta Zabaleta, Gasteizko torneoan favorito jotzen genuen bikotea, Zabaletari irabaztea baitakigu 20 pilotalekuan zeinen zaila zen. Hemen pixka bat indarrak berdin duxeago ikusten ditut, eta kasu honetan, noski, Zabaletak atzean asko dominatzen baldin badu eta Joseba Ezkurdiak aurrean erritmoa sartu, irabazteko aukera handiak izango dituzte, baina aurrean Altuna Rezusta bezalako bikote badaukate, Rezusta oso erregularrari da, Peñarekin lider da, gainera Masters CaixaBank txapelketan, Altunarekin ere irabazi egin zuen San Fermin torneoa, eta oso erregular ari da Bergarako atzelaria, eta Jokin Altunaren inguruan zer esan, lehengoan ere naiz eta Elordiek eta Albizuk euren egunik onena ez izan, Zarauzko Ariz bat alden sekulako zertzeladak utzi zituen Jokinek, eta partida oso ona jokatu zuen zalantzari gabe. Hemen egia esan favorito bat aukeratzekotan Ezkurdia eta Zabaleta esango dut, Gasteizen ezin izan zuten irabazi, ea Bilbon zer gertatzen den. Eta honen bestez finala Ezkurdia eta Zabaleta eta Peña eta Maria Ezkurrenaren artean izango litzake. Nik uste hemen favoritoak Ezkurdia eta Zabaleta izango direla, izen handiko bi mutil dira, ia
Jose Javier Zabaleta behar bada ez dela bere unerik onenean iristen, baina Joseba Ezkurdiak hori badaki eta ondorioz behar denean laguntzeko ere beti hor dagoen pilotaria da, asko laguntzen du, lan zikin asko kentzen dio atzelariari, eta nik uste Zabaletak eroso jokatzeko boleto asko dituela txapelketa honetan, eta horregatikan favorito Ezkurdia eta Zabaleta ikusten ditut, halere Peña eta Mari Ezkurrena oso bikote sendoa dela kontutan hartuta, eta benetan hori finala geuk esaten duguna baldin bada behintzat, final hori oso final erakargarria izango litzateke. Hauxe beraz, torneoaren inguruan esan beharreko guztia, esan bezala gaurkoan Urrutiko Etxea eta Imaz Peña eta Mari Ezkurrenaren aurka, bihar Ezkurdia eta Zabaleta Altuna eta Arrezustaren aurka, eta partida edo norgehiagoka osagarriak gaurkoan lehenengo partidan, Jaka eta Morga Etxebarria Artola eta Arangurenen aurka lehen partidan, hirugarrenean berriz Bakaikoa eta Ugartemendia Alberdi eta Elizegiren aurka, eta biharkoan lehen norgehiagokan Elezkano eta Eskuza Peio Etxeberria eta Tolosaren aurka, eta hirugarren norgehiagokan Eiguren eta Gaskue Mata eta Erostarberen aurka. Hauxe beraz Bilboko Bizkaia torneoa, hurrengoan gehiago izango duzue Kirolunea YouTubeko kanal honetan, bitartean on izan, agur.